Arratsaldeon, hau Donostiako ipuinaren ordua da, eta nire izena Katalin Antsorena da. Gaurko ipuina animaliekin erlazionatuta dago. Zuek ezagutuko dituzue animalia pila, ezta? Adibidez, badakizue nola egiten duen behiak? Bai? Nola egiten du? Bai? Eta nola egiten du txoriak? Ikusi dituzue egun hauetan txoriak egan nola? Eta badakizue nola egiten duten txerriek? Korren. Bai? Gauza bat esango dizuet. Baziren bi txerri, txip eta txup, bi txerri txurrin, buztana harin mutur gorri. Txip eta txup, txerriak oso txerri politak ziren. Bata handia txup, borobila, potoloa. Eta beti umore txarrez. Marmarka. Eta txipaldiz oso txerri argala zen, memea, flakua, txikitajoa, baina oso xalaua, oso barregarria eta oso maitakorra. Beraiek baserri batean bizi ziren, eta egunero, baserrian, jaun triperok, baserretarrak, jana ematen zien animalia guztiei. Egun horretan, goizean ere gosaria eman zien. Han joan zen, jaun tripero, eta txuku, aska bete zuen berdurez aurreko eguneko soberakinez. Eta txip gerturatu zen aurrena. Gosaria! Eta jaten hasi zen. Baina txupe, bum, gerturatu eta ostika eman zion ipurdian txipi eta gaixoak negarrez jateari utzi zion. Eta txupeko dena jan zuen, patatari txikiena ere, eta bapo geratu zenean, siestara joan zen. Goizeko siestara egiten zuen, txupek. Eta alaxe goiza joan zen. Eta konturatu orduko, jaun tripero berriro bertan zen. Bazkaria emateko asmoz. Eta aska berriz ere bete zuen. Berduraz bete eginda zegoen. Eta txip, hauxe aukera paregabea. Txup, loseko. Lekak. Azenarioa. Tipula. Eta goxo zegoela, beratzen jabetu. Baina, txup, bai. Hore bazkaria da. Bam. Eta txip konturatu gabe, heldu zion isatxetik eta. Txip gaixoak jateari utzi eta minaren minez iskin batean geratu zen. Gehiago probatu gabe eta eta dena jan zuen, ez zuen leka ez da hilar txikirik utzi ere. Eta bapo, etzan zen deskantzatzera. Baina arratsaldea ere igarotzen ari zen. Eta jaun triperok afaltzera gonbidatu zituen Antxon eta Peru bere lagunak. Txerri jana egingo dut gaur. Horixe pentsatu zuen eta abiatu zen txerriak ikustera.
Txerria, zegoixoa. Pero eta Antoni asko gustatuko zaie. Eta iritsi zenean, lehenengo txip aurkitu zuen. Ea, gure txip. Txerri hau. Niminoa da. Honek ez dizkit txistorra honak eta odolkiak emango, haze xistrinkeria. Hau ez. Eta hartu zuen txup potoloa eta honek bai gantz eta txitsi. Haze izterra! Hemendik bai, urdaiazpiko xolomo eta saltxitxa ere aterako ditut. Orduan, txerri hartu eta negar batean, baina jauntriperok eraman zuen afaritarako eta labean sartu zuen txup. Gau hartan, bapo geratu ziren jauntripero, Peru eta Antxon lagunak. Antxe zeuden afaritan, txerria janez. Biba Rioja, biba Navarra, txerri honaren indarra. Hemen guztiok anaia gera, ustu dezagun pitxarra. Glu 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 glu, glu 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 glu, glu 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 glu. Eta jan eta eran artean, bapo pozik eta gustora egon ziren hiru lagunak. Eta bitartean, dena entzuten zuen txip gajoak eta beldurra sentitu zuen. Hemendik aurrera, barazkitxoak bakarrik jango ditut, edo agian loreak ez diote inori kalterik egiten eta izututa geratu zen txip. Hori bai, ikasbide galanta jaso zuen, ezta? Beste lagunik gerturatu ezkero, ez zuen inoiz berak dena jango. Gustatu altzaizue ipuina. Bai, espero dut, une atsegina igaro izana. Beste bat arte. Agur!